Arropa auzko gustatzen zait, baina ez dut uste nire gurasoek erosiko didaten. Zego zebai, doite gatz. Latz, gozaltzera! Banoa! Egunon, kaixo. Non. Gaur baitu bat zenuen ez da. Bai, nahi aritzen naiz. Neska hori zait batere gustatzen, beti kiroleko arroparekin doa jantzita. Berarekin oso ondo moldatzen naiz. Neska hori gizon bat dirudi. Bai, duela bi aste erosi nuen JB. Pues nik aberosi nahi dut. A ver. Baina nola erosiko duzu hori, mutientzat dirudi. Ja, ez du pegatzen. Ja, klase ordua da, joan bargara. Bai, goaz. Kaixo. Kaixo. Rektegin asko. Bai, goaz. Zelan? Bueno, nahiko txarto. Eta hori? Ze nik txandalak erosi nahi ditut, baina uste dut nire gurasoek ez didatela utziko. Eta gainera nire lagunek uste dute mutientzat dela. Ba, nik ez nago horrekin ados. Uste dut arroba guztientzako dela. Guk ez badu batzatzen horak aldatuko du.